gaztetan, zuek hemen behin baino gehiagotan topatuko zenituen zuetan eta frente gonzan tokietan, topatuko zenuten horre, metralla zatizek edo uniforme zatizek edo holako gauza. Ni humetan, zelan etxien artizek eguzen, da bakazin jutan da, hemen izeten ginen, zeni 12 urtetik 15 interno nintzen Bilbon, baina aurretik bai, artizekena, gana nire guztiak jatzen, da zebilekuten nintzen. Han fazilia ditzetezan, ero bomba zati bat topau, bala zati bat topau, baina bat dau, ez da urte batzu dela, nire koineto Sabinaz, beste gauza batzuk gutu egiti guroan nun izen zan leheleungo trintxerak ez zeibikuek gero bombazaterakoin jadan aprotu zan, eta gero egin gero lurra mobidua pastu eta etxego eta gehiago aprotu da, baina Urkilomendik, Zabalandik, onantza begire, esan lehenengo trintxerak. Hortik itxeben, horrengo ziren 15 egunek, ero inzabezenek. Da hor, gero pinu planto zen, baina pinu planto horren, jakinazkero nuna duzen trintxerak, oin beto guztio topoko noko zela, zarri ikun datopeteken duzen barrak. Da ontxe sortzi bat urte hori zengo atzenenko junitzela koinetuaz, eta esan zen, hemen txongo die, behitu daigun, hartuko die. Gertzatzen da lurrek berena ez dana bota egiten da. Naiz den lehen beragan ditorri. Dara gurtzen da kanpoa. Ezilik ezin iztu, zelan izaten dien, hainbeste urteak edu hau, lehengoen hau itxeko ginen, honen genien ez dago zeikusi behar, pitxik ere zide jotako zut. Zerien intxortetan, egon zan frentie. Eta gogorra, ahajauz izan nien, hemen di zertu zan zintureia aprotuz. Nigaz lan inzaman batek mendizen asko egiten guztuta egon, da intxorta frentie zegoen lekutik hauzi ite bat nien, udazken nien, kamino kunetar arte bala kapsulak zertzen zuen. Da, hainbat ekarri zutuz. Da, esatu zen, ez dakizu zenbat topet dituan, baina ez mendizen, bertan egon territxeri, Osa, han be, lurre beren aztana bota egiten da.